Víctor de Diego Group, Seada Quartet eta Flen izango dira Bermeoko 26. Jasber Jazz jaialdiaren protagonistak uztailaren 3tik 5. Kontzertu guztiak Bermeoko kafean txokien izango dira 8:30 eta sarrera doainik izango da. Beste behin ere, Bermeoko udalak eta Giz Jazz kultur taldeak antolatzen duten Jasber jaialdiak kalitatezko programa oso erakargarria eskainiko du. Urte guzti honetan zier, referentzizko ekitaldi bete bihurtu de, bai herrizen, bai eskualdien eta bai eskualdetik kanpo. Eskualdien batez be, da jazz musikie eskaintzen dauen ekitaldi bakarra, beraz, bai Bermeotarrari eta bai inguruko jentieri eta eskualdetik kanpoko jentieri bai zelan ez anime etorten, eta akordatiarren da uztailin 3tik 5 izango da, eguaztenetik barikora, Bermeoko kafean txoki zen 3 egunetan eta 3 egunetan 8:30 aurrera. Giz Jazz kultur taldeko Joseba Berdesek azaldu du aurtengo Jasberrek jarraipena eman gura diola kalitate mailari. Beti pentsa du jazz musiko barrizek bakarrik ez dizela ekarri behar, ekarri dizela estatuen edo Europan dauzen jazz musiko handizek albadizen ekarri. Eta pasan urtien, okintzun Borja Barrueta eta beran taldie, ontsi momentu Europan zehar dabiltzesenak joten, eta aurten bebai lortu du beste Euskaldun bete kartie bebai Europa guztizen dabilena probete beran proiektuek eta eskaintzen. Eta hau da Víctor de Diego. Azkenik, Nadia Nemes Somali Bermeoko alkateak eskerrak eman dizkie Giz Jazz kultur taldekoei urte hauetan guztietan egindako lanagaitik. Lortu dozuiena azkenengoko 26 urtietan, zeuen lana eragine izan da geure herrize Bermeo imitzie mapan kulturako munduen. Eta endikak eta zuk esan duzun moduen, hau jazaldeko eitzen dana, jada erreferente moduen da eskualdien eta jente asko etorten dala. Orduen bakarri faltaten da eskarrak emon eta gero, jentia anime eta etortie geugaz ondo pasateko honek 3 egunetan.